Gurian. Jode, txori bat. Oigan, estiloa, neska. Kontexu. Egunon! Kaixo! Bueno, handi batek esango luken bezala, hemos vuelto zorras! Hemos vuelto zorras. Bueltan gaude, Bueltan gaude, 3. temporada. Inorketzuna espero, baina gutxi gaude. Ja, nok esango zauen, oza... Gugu belasto bete ez. Baina, bueno. Zehazki, duela urtebete 2. temporada, eta urtebete berandu hemen gaude. Bai. Las buenas cosas se hacen esperar. Gaude hiruak batera platoan, Bai, laborategian. bai. Gureko bazuruan, Hori da. Hori da. Dekorazio berriarekin gainera. zatuko Wow. ezun zela. Sentituko zenuten ez. Biurra desberdin bat. Nuevo año chino. Total. Bueno, zemu zaudete. Ondo, Oso ondo. gogotsu. Bai? Oso gogotxe. Ez, bai, boaztu dizuten uste. Holan, bueno. Zuzeneko gauzak. Zemuz astea, zemuz... Ondo, Oso ondo zaudete. astea, nik esan behar dizuet gaur dela en Mercurio retrogrado, así que kontuz, hemendikan gomendio txiki bat. Ja, hori zer bazan? Zeba jentateko bildurre? Gauza txarrak gertatzen dira. Zeri paso zaizu? Sentitu Ja, ez ez du da- Mercurio retrogrado. Nik uste dut baiet. Ez da horoskopoan kontu... Izan daiteke. konturen bat, o... Edo ez esmatu indot. Hemen badaz bat denian sinestan Efectivamente. dugun, no voy a ser que. Bale, Hori da. bai. Ez pasa eskailera batzun azpitik, Andamio baten azpitik, ez direki aterkia etxe barruan. ez hau txispilloa, bueno, orako gauzak. Bai, badazpada. Baina, bueno, gu hemen txegaude, Mercurio retrogrado, alaitzeko intentzioakin. 100%. Wow. Así que, Beti. gehiago luztutu gabe, ja lehenengo kapituloan gaia sakonduko dugu. Hori da. Bueno, ze dakate komunian festa, bidaiak eta lapurretak? Ematen du ezakatela ezer komunian, baino, da, hirubak definitute, Erasmusa eta Sikue. Efectivamente. Hoi izango da gure lehenengo gaia. Evento ze kanoniko. Gu lekurtean Erasmus eta Sikuen jun ginen. Bai. Orduan, nola hasiko ginen beste modu bata ez. Modu hau da. Orduan, datuak ekartzi ditugu. Bota. 2024en datuen arabera, 118.000 ikasle juntzien Erasmusen, eta Wow. Sikuen, azkeneko datuen arabera lehen urtean juntzien 63.000 ikasle. Pila bat. Bai, Ez dara ez asko. fiatu asko, porque gu datutaz ez dakigu asko, orduan bueno. Guretzako jende asko da hori. Jende Hori pila da. joten dara Sikuen, Bai. eta gu ez ginen Bai, gutxi pilo bat, izango, porque onberre... Ez, ez. Aprobetxa Bloqueo. bargin une Claro. HU emoteoskune aukerea. Bai. Claro. Behintzat. Oso eskuzabalak dira azken Bai, finean. benetan. Bueno. Osea, bai. Bueno, eta justo ezakit jakingo zen, baina aurten Hilda Sofia Korradi dela Erasmusa hasizun emakumetako bat, sortuzuna, eta, bueno, pena handia. Bai. Ikaslean. Ta hoxe. Bueno, ez posa, asmatu zauelako. Bai, guztiz, pena. Karo, eta berak handia. ekarri zauelako hori... Bai ez? Ore handia. Orduan bere omenez, hemen gaude. Hori da. Bai. Orduan, hasiko gea, mesez, Julene, kontatu zuen nune ontzinen, eta zenbo denbora Ba, tala. bai, ni egon nintzen Bartzelonan, kurtso osoa, Aha. eta oso ondo. Bai. En plan, esan bat da hasierako espektatibak eta... Venga, kontatu, klaro bai. Sartzean gara Bota. ja, a Zure todo lehenengo trapo. opzioa zen. Ez, No, nahi zen unjun kontatu. ez. Nire lehenengo opzioa zen La Laguna Tenerife. Anda. Ze pasau zen? Plaza gutxi. Plaza gutxi eta txakurren batek ostu induzten. Ba, kizu zeinek. Osea, Ez. vale. Pero el día que la atrape, bitu. Baina, bueno, Baina, bigarren aukera ondo. hori da, bai, Bartzelona. Zeo segaitik, destinoak edo gureko zauen, joatea Bartzelonara. Bai. Eta oso ondo, okino zen espektatiba altuek. Eta bete zien. Bai, Gero sakonduko dugu gehiago, Bai. baina espektatiba Bai. ondakin. super ondo zuek. Agero zuen nuen ontzinen. Ba, nigo naiz herberetan, Amsterdamen. Uhu. Eta oso gustora, Oso gustora. Hasieran nenitun Bigarren espektatiba kuatrean. handiak. Hori da, bigarren kuatrean markatu. 2025an. Zan zuele lehenengo opzinue? Bai, nire lehenengo aukera zan. Wow. Egi da. Eta ez oso gustora, Bai, nenitun espektatiba asko, eta nik gustatu Ez. dela onena. Osea, Juta espektatiba txarrak gabe. ez, zerokin juten Zero, zinen. ez pentsatu ezer. Ez pentsatu lagunetan, ez pentsatu ezer, ez. Ze sali bestela hori izan ez. daiteke txasko handia, Bai, bai. eta onena da pentsatu gabe jutea. Nik uste dut. Eta zu goiat? Bueno, ni la otra cara de la moneda,
Ni bagitak izan bezala naiz oso negatibo, ordu ni juten nintzen con las peores expectativas posibles. Ni juten nintzen Budapestea, bigarren kuatrian, Hungariara. Ez han zure lehenengo opzioa. Etzen nire lehenengo opzioa, Ez da eta bat horrekan ere. datorren nintzela expectativa askokin juten, txarra juten. Zeintzan zure lehenengoa? Nire nuen Holandara, osea, erberetara Groningen. barkatu. Groningenea, Groningen. bueno. Ikusi zen, de repente, zegoela, daizula jende pilatek, eta lo begiratu bartzun kanpoan, osea, di. Baina ez da zer pasatzen, porque bigarren aukera bezala, Claro. junitzen Budapestea. Ez da txarra, bigarren aukera. Eta nituen expectatiba ikan, bastante txarra nitunak. Bai, Bai. Zenik imaginatzen bakarra zen hotza, pasako nula. Baina pasa oso. spoiler, oso ondo. Pasa oso Bai. hotza. Bai, Bai. baina oso ondo pasarete bai. Orduan, gehiago zentratuko dugu. Ze ebalaketa orokorritezu Jolene? Kontatu zure esperientzia. Vale, banilloan nintzen espektatiba, bueno, altuek, ez dakit, en plan, normala ez, mundu guztik esatotzu, ingo suspillo baldagun, joango zara, en plan, leku pillo batera, no seke, eta bai, indoaz nahiko lagun, bueno, klasekideak eta holan ondo, bai, zala holango bildur bete edo, igual Ja. klasean zelan Gaina katalanez. moldauko nintzen, bai. Somos catalanes. Ondo, supuestamente dekot abie. Guau! Non dau titulua? Han gelitu zan. Ze joan berri zinintzen ez da ignora, Aha, holango zentro batera, bueno, hizkuntza eskola batera, Bai. enitzen joan. oso ondo Julen. Baina zure burei jartziozu abi bat. Hori da, Claro. hori da. Oso ondo Egon nintzen kurtsuan, orduen. Claro. Eta katalanez, oso ondo. Eta Hori da. ontzien pixuan. Eta oso ondo pixuan. Super, Bai. super. Pisukideaka super ondo, enauzen esetan, osea, te izin zen, como, bueno, Ja. Lehenengo aldia etxetik kanpo. bai, Zer esperientzia bai? ondo, Bai. super ondo, gure nauen ja, en plan, zeo zer bizitia independentiki, tal, nire airera, eta super ondo. Ze Zuek? Ez du kontatu goiatz. Bueno, ebaluazio orokora oso nahi, Ni Bai. juten nintzen zero espektatiba, osea, nire ideia dokarra zen hotzan dia pasako nula. Efectivamente hotza pasaron, baina... Baina zinun pentsetan ingo zinure lagunek, bai. Ni juten nintzen zero espektatiba. Osea, Pero nik zero enula en plan? Nik enula epetxetu. Bueno, ez dena girik olain kanal, baina... Baina bai. Baina, bueno, ni pentsatzen nun, izan bar da izango dena eta jazta. Vale. Eta ordu ni jo nintzen, baina suertez esango, bigarren kuatrean jo nintzela eta udaberria hor oso polita da. Bai. Osea, hor neguat zen tema tabu. Zein ni jo nintzen pixu batea, eta ni iritsin zen mut, osea, ni inoiz ez ziaten atea negua nola izan zen. Osea, inorketzu nitzeiten neguat. Ez. Ez. Ordu nik... Bueno, edurre izauen, ez? Ba, eta gabonak eta oso politak, baina pasazutela oso Txarto. gezki. Ja, otzen Ze oso dago. goizi, osea, iuntzen zula Ah, azaldeko ja. ordu bitan taula. Uf. Ordu Gaizki, nik suertez hoien un bizi. Aha. Osea, ni simplemente jo nintzen, eta udaberrian, esango dut Ke Budapest guai. dela superpolita, irutu zait, osea, oso elmuga Erasmus ona dela, ze zaude Europan erdian. Orduan bidaiatzeko da increíble. Ja. Osea, dena zen oso merkea bidaiatzeko, oso. Eta iria como tal, pues, bueno, hago da gauza bat anere pasai, osea, galdetzen zenioen jendia eta inork etzekan lehenengo opzio bezala Budapest, o ez en Ez. plan, porque, Zure pisukideak, bez? osea, bai en plan, vale, Budapesta, porque bai nahizutola como aldatu da ireztaula. Baina, pentsatzen zuen Hungarian, inork ez pentsatzen Baina ez Hungarian. daguna da Erasmus destino Bai. bestela. Hori Nahiko bai, ez daguna da, hori bai, eta ulertzen zeba, osea, da kriston Bai. iria, da ekonomikoki oso iriona, bueno, gero sakontuko dugu goi Bai. hortan, baina oso esperientzia ona, suerte handia eukien lagunekin, eta oso ondo. Tope. Bai, nik ere esperientzia ez da nune, osea, Amsterdam hiri bezala asko gustatu zitzaiten, baina justo Budapesten aurkakoa, osea, oso garestia, dena, osea, dena da oso garestia. Baina nintzen super gustora, osea, ezagutu nu jendea eta hola, eta gainera egintzegun eguraldi ona. Ze, cambio klimatiko tal, pues lehenengo aldiz egintzun, lehenengo lau hilekoan, kriston eguraldi ona, euria oso gutxitan, eta da, hiri bat euria asko egiten duna. Bai. Aha. Eta orduan, pues bueno, Ke guai. eso que me llevo ez. Eta bizikletan. Eta bizikleta, Zelan, Ez. bizikletagaz. ni super gustora. Oso Alkilau gustora. zinunan, ez? Han alkilatu nun, eta ni mogitzen izan leku guztitara bizikletaz. Bukatu nun, gero esango izan. Baina hanka batzukin, Ja, esan zazu, ankla de ciclista. Bai. vamos, indurain. Hombre. Osea, ez dakizu. Lehen esan dit tekstualki, konfiantza guzian gure entzunentzako. Lehenengo treneraten zula ura asko, eta esan nio ze bat, eske asko ibiltzen itzen bizikletak. Claro, deshidratada. Bai, puntu negatiboa, ni bizi nintzen residentzio baten, eta irira iristeko zenukan zubi bat aldapa gora. Eta, claro, aiztea sartzen zen, da, bueno, pues,
Eroi Asko zinen noiz kostatzen. baiten bizikletan? Eroi zinen? Bai. Ez dakit erori nintzen usteet, baietz. Gehiago nintzen jende harrapatzeko. Noiz, pues, Bai, senyoran harrapaos. batek buia egin ziten, kotxeren batek pitatu ziten. Ez que hor dijo tal. bakoitzan nahi duen Ja. lekutik. Bai, total. Baina, bueno, hemen nago, así Hori que da. ez da ez kejatuko. Garrantzitsuena. Totalmente. Bai. Eta hori, Ze, nabarmenduko zenukete ze, punto positibo hone. Ze baita ze farra? Bai, bagi etxezu. Ai, barkatu. Ez. Ze zinen kontatzen? pues ture bertia galdetu behar nun, baina zuzera. Ah, vale. Zera, asik ez da. Que gainea, Barkatu. ez. Barkatu, I'm so sorry. Ze punto positibo nabarmentzeko dituzue? Olen bizi punto negatibo kengo ditugu eta hola, Venga. con buen sabor zaboka bukatzen dugu. Vale. Orduan, ze punto negatibo? Hasi nahi duna. Ba, nik esan behar dut, herberetan, por lo general, ez da bazkaltzen. Ui? Ez da Ez? bazkaltzen. Egiten dute piskolabis. Ah, Asko gustatzen amaiketako. zaie, bai, baina amaiketako tipo, Fuerte. Ez. en plan, Zer dutan? En plan, tofu eta horrelako. Ah, en plan begi. En plan, begi, Eta porque zuri hori ez zaizu hor gustatzen. bizikletaz zibiltzen dira. Eta orduan, pues, daukaten gehiena da arroza, pasta, eta ban bariando, eta orduan bazkaria izaten da, pues, pare bat tortita. Izaten da Ja, que un cutre. wrap. Erosten dutena, Wow. nada que ver. Nahita que ver. Nahita que ver. Nahita que ver. Eta oso ohikoa zen klasean jatea. Ah, Osea, zu zeuden klasean, da igual derrepente tortzi zitzaizun kalabazin usaina, edo pepino usaina. Porque txokolatea ez. Txokolatea ez. Izan barzun fit. Dena zen Hori super da. fit. Eta dena krudi vegano. Eta ordu, pues, mas, jende hartzen zen klasean, ordu bitan hor jaten. Eta hori niri zitzaitan gustatu. baina irakasleak ez izaten ez, ez. Ez, Osea, zen normala. normala. Zuten gura aurrea. Nigo goratzen ez klasea ematen da alboan taperra. Ja, ba. Eta azterketa horrela eta jaten. Eta bere entzan normala ez da. Que show. Bai, nordiko, al fin. Bai. Bai, Bueno, bai. Zu, ze punto negatibo? Baituzu? Esto te Dena lleves apunta. positibo? Bai. Ze ona. Edo txata Ona. okurrido. Hori asko Egongo dire, oso ondo zegoela. egongo dire. Bueno, Baina ez dakit. aspaldiko gauza. Bai, me kontau. Ez, ni punto negatibo bezala, iria como tal, nikenekin deitu ignorante, baina nikenekin oso eskuindarra da. Benetan. Osea, Budapest, bai, oso fatxa. Me No, suena. normalean iriak bai, izaten no? dira nahiko progresista, baina bueno, Ungaria, osea, ez, barkatu, osea, Ungaria Ah, como vale, tal, Ungaria. oso, Bada. oso Ah, fascista vale. da. Bai. Etorri zen, de hecho, N punto, Netanyahu. Etorri zen, jarri zuten... ¿Qué dices? Dago, Socorro. zubi badago eta zubi hortan jartzituzte banderak etortzen bada herrialde bateko norbait. Bai. Pues zeuden Israeleko banderak. Eta ze ondo, debegatu zuten arrotasunan eguna. Ah, hori Bueno, da. oso Baina hori ze baldatu da horielako... lehendakaria lenda- oso presidentea eskuindarra. edo? Ez jarraitzen du. Ah, vale. Zein da, Ez. Viktor Orban. Osea, inoz Bai. ez da izin progresista. Irie. Nik ez dakit nora den Ah, vale, historia, vale, baina vale. ontsi bertan ez da gutxinez. Orduan, ba, horrek txokatu zian bastante. Ke horror, Bai, eta geho sumatu nuna de asko, osea, bueno, oso komunista. Hau gezki gatuko da esatia, baina irutu zian jende heldua, osea, sumatzen dago indikan herrialde, ekialdeko herri bat zela, pila bat. Osea, kaletikan junta, transportean, denak isilik, Ja. porque leheno ez zuten hitzeiten espiaren bat baldin bat zeon, kaletikan junta nahi bultzen diate. Osea, ez dena, osea, orokortzia da, Bai. Baina zeba bultzin. Ze zer Porque ikusileko... dakate oso izaera zakarra o... Ah, atzerritarrei buruz edo. Bai, reserbatua bezala, introvertio bezala, ja, pues, Vale. pasa duten agatikan. Bai. Eta orduan horrekin impactatu zian. Eta geho... esan barra dago ere nahi zetutela, ja, pertsonalki, Erasmuseko jendian dago presio bat bideiatzeko, impresionante. Kristona, Da, impresionante. Bai. Bueno, Batez zuke hau. ere, osea, Bueno, Baina bidaiatu oso. Bai, pila bat, osea, hori da puntu positibo. Gero esan, hori da puntu positibo, gero Bai. esan hori da zarien. Izugarri suerte aukidet, baina negatiboetik ikusten, osea, presioa da, osea, Bai. ez zenun bideiatzen ematen zuen ez zinela ibizitzen Ja. Erasmusen esperientzia. Ja. Supongo dela, osea, zentroan neolako. Bai. Eta horrekin baitatu zian. Bueno, dozein lekutan, Basoaz Latinoamerikara be bai. Bai, izango da, bai. Bai, leku Edo bakoitza zoaz leku dauka. pilo batera, edo... Bai, ematen Edo duen bezala zera inor. ibizitzen, Bai, bai. raro zen. Osea, ez bazinen festan atatzen, eta ez bazen bideiatzen jazinen zeiz hemen. Ja, bai. Bai, pixka bai. Baina de todo ez dago, ne? Bai, bai. Osea, ez dakit. Ordu noain, kontrastatzeko, esan bezala, bueno, bilatzeko pixkat, osea, nik ona da bai bideiatzeko ikistuen aukerak bidet, eta Bai. ez dut ukatuko herrialde pila bat ditut, eta hori
ez dut inoiz aztuko. Eta gero puntu positibo bezala, esan dutena, oso ekonomiko, herrialde ekonomikoa transporta da increíble, eta udaberrien dela oso polita, eta iruditzen dutela alternatiba bat oso ona, zune bezu Europara junta, ez bazuna ikastatu Parisa jongo bazina bezen beste, o Amsterdam jongo, Budapest da oso herrialde Europago bat, Europearrago bada, eta polita iruditzen da, eta ekonomiko kindikan oso dagoela. Eta hoi edian ere punto positiboak. Bai. Pertsonalki ere Erasmusan filosofia asko gustatzen. Ez dakit pertsonalki inbartegun orokorki. Orduan nik ere esango dut. Gurusune. Dinamika gustatu zaizu. Bai, el hecho de aste arte batian afaltzea jundu baiten etxea, eta ez ezagutzen pertsona hori etxea. Edo, de repente aste Europa ez dakit noa zoaz. Bai. Eta hori, zuk ze positibo esango zenuke? Nik esango nuke, hiri bezala Amsterdam da oso irekia, zentzu guztitan. Eta orduan dauzkazu egunero plan desberdinaketeko, pixkazuk esatezu, nona bain. Eta orduan hori guaiztegon, nik uste, eta kanalak eta hola guaiztegon. Eta apuntatu eta daukat, berriz bizikletaren. Zuri eta kautiba. Zuri bizikleta eta kautiba. Nire asko gustatu zitzaiten bizikletaz jutea. Donostitik ibili barko zara, no? Baina nahiago eti biltzen jun. Bale. Ja, pasa zaio. Ez bueltatuko nintzen, baina bueno. Eta hori, bai. Zuk? Ja que ez esan negatibo zema puntu positibo ituzu. Ez toaz apuntau. Baina, bueno, hori bardine, no? Zauz, hiri bat, endeko zuz pilo bat gauz egiteko, pilo bat plan, desberdin, tal, zoaz takizeta bernatara, gero ez dakin nora, tal, zoaz taberna batera, eta da guai, dekori beti holango billarra, futbolinek, ping-pong, eta hori barruen, eta da super guai, osea, hasierako kedadatan, tipo zikueko kedadatan, eta holan, pues dau super guai. Igual, esteko zu zeri buruz hitzegin, besatu zu, bueno, guaz de futbolinera olgo, eta tal, no seke, eta igual ja, hasten zara, tal, eta bebai, esan beharra dekot, dauela gente esan dauela Barcelona, da oso peligrosoa, no sé cuántos ez ibili bakarrik kanpotik, osea, sentidunaz segurísima, osea, hasien joan bakarrik gurusun lekuetatik, eta tranquilamente, osea, zero preocupaciones. Eta gero etortinatan bat emat igual, bani laguneri ostu indotzien, X ausotan, tal, txika. Hori da, txikeri bat. Bai. Buruzuleko. Bai. Ya está. Zein da zure leku favorita Bartzelonatikan? Urte bete paso ondoren. Nire bihotxean beti hongetan Montjuik. Bai. Karo, bizinitzen algoan. Eta joa denitzen edo paseoan bakarrik, nire kaskoak, kastal, de paseito, edo korrika eiten, edo lan estadioari buelta bat emon, tal, parketara, Montjuik. Horra joan ginen ez? Bai, horra piztinetara. Junginen Barcelonara, bisitan, duela urtebete baino gehiago. Bai, iraila urrian. Lortxe junginen, azte buru pasa eta pasagen un superrondo. Egintzegun superrona. Bai. Aznazten zen tipo udara bezala izango ditzera. Bai, karo, ondino iraila urria tal. Bai. Gustatu ditzegun pila bat. Eta Budapestera, Ez que guk ere iritzea daukagu iriari buruz. Mesedez, esan. Hombre. Oso hiri ona. Egintzegun, eguraldi oso txarra. Ez txarra. Bai. Bai, uri jaintzun. Bai. Baina egun guztietan ez. Etzen un sumatu porque pasagen una eina ondo. Ja. Superondo. Ginean iru senyora. Bai. Budapestetan. Junginen itea turisteo. Bai. Ikusi genuen parlamentua, museoa, no seke. Ruin barrak, ez? Mesedez, hori epetu berdan nire leku favorito Budapestetik. Ruin barrak. Osea, gauza batzuk hain raro baino hain guai. Osea, leku batzuk literalmente izenak esatu bezala da ruinetan dagoen zerbait. Osea, ondatuta dagona. Baina, enbede konpondo lautzut eta orduan dekoratu dute izango litzela una komuna hippie. Eta da super guai. Eta tabernak dauzela. Taberna bada, oida. Taberna dia. Eta gauetan ere alta zaitezke. Bai, oso alternatibo eta oso guai. Esa, pixki goza turistifikatu gaude, baina guai. Joan ginen bebai, zehan da balneario, ez da balneario, zehan da piztinetara, termetara. Porque Budapestetan oso famatu da terma, eta gu ez ginen gutxi izango. Eta ganera eskinen joan, aras tipikas horri politik, ez. Joan ginen holango etxe batera. Bai. Jo ginen dozten merkena. Leprosos. Centro de leprosos.
De la Unión Soviética. Bai, zan, iteko estampa Bai, bat, sovietiko da, zan, bai. edifizio Bai. bat, holango Orilla. pistina Orilla txiki total. zistrin bategaz, sauna bat, Mesedez, kontatu saunan, ze pasa zen. haren A zi. ver, Osatzen gauza asko mi pasa. ez, baina Ez. goginan... Bea, egi esan da, ez dakit zeba pasa, oza, nola, zeba sartu nintzen bakarrik A ber, horra gauza saunara. da, Kontatu gu ginala, bainatu ginen kanpoan termetan, bale. Bai. Eta gero, barrura sartu ginen, da gure aurpegi aurrean jarriztan, zer da, espa, sauna bat. Sauna. Eta, klaro, gurduri jarri ginen. Porque jartzen zuen gero ere dutxatu bertzen jala seguna baino lehenago, no seke, eta esate genuen, ostia, jende asko dago barruan, ez gera sartuko. Ta Julene baietz, Sartu sartuko zen? gera. Eta efectivamente sartuztan. Ah, vale. Eta goiatzutan niko larrisilla begiratzen atetik horrela jijiji, ez gera sartuko. Claro, no sé kanpotik qué. esan ikusten barrukoa, baina barrutik Bai. bai ikusten zan Claro. kanpokoa. Orduen, niego nintzen, con semejantes personas. Beti azion sauna. Osea, Bai, bai, bai. igual Era baino haue, txikillo, osea, bat esaten bider enano. bateko gela bat, holangoa, holan, hartute, Zortzi hankak pertsona. azarratute, hemen, Piel con piel. un señor, otra señora, gero holango desde balda bat ganean, eta gente pillo bat, holan, eta ni atean alboan, plan, honek sartuko dire, ez, tal, eta honek, ki, non da bilen, eta Ez, ez. buru sartzean. Txartu ginen azkenian, ez zegoen lekuik, osea, esi ginen ala moduz. Ez barkatu. Ez Zuk zinen bazen interesgarri. neukan lekua Julenen ondoan, eta geltu nintzen, yeso, mundu guztian aurrean, ematen zuena, puesto por el ayuntamiento. Eta jarri nintzen, zuen parean, beste aldean, eta goiatutan, jijijiji. Eta urte ginen. Risa tonta. Ta kontu Joder, da risa etzintzela tonta. arnastu, porque espaba da, osea, etzintzela Osea. arnastu eta ginen deskojonatzen. Bai, Una condensación. Bai, jo, eta ginen oso relajatuak. oso erlajatuak eta ginean. Baina relajatuak eta ginen, eta gero gaina ze pasatzen, ata etzen gea, eta orduan gu ja, erosten dugu txipnikei dela, en plan, tipikoa jateko bolloa bezala, no seke, eta errepente, guten galetikan, eta jatetxe vietnamita batek egiten digu. Porque ez, gelitu ginelako, Gelitu ginen behira, bai. porque zegoen janari Bai. pila eta guazma janari eta egiten dugu, sartu barrura. Eta ematen zunez, zen inaugurazio bat, eta zen dena gratis, baldintza batekin dela, atea promoko argazketarako. Eta guk Oizu esan esan Argazketarako. menuen argazki, bai. Eta guk esan genuen, ze? Efectivamente. Bai, eta orduan sartu ginen, eta jan genuen, Nudelak, rollitoak, koktel bat ere de fresa eta de mango, gero koktel fuertak etzizkiguten eman nahi. jan genuen pila bat. Bai, Zagin hasi pila ziren bat. ataten hor, koktel, eta gu, eta enpara guztien galdetu ginen milo bider. Batu bartzen. Bai. Eta ez, eta gu ez, It's, no, but it's free, Da, free, eta gu, free. kontekstu ziren atxaldeko zazpiak. Bai, bai, Bai. Horako zerbait. Atara ginen argazki bat. Bai, bideo bat ere. Vietnamita batzuk. Bai. Vietnamitekin. Sukaldari Eta- atera zitzaigu. Bai. Batzera. Gure bozo ikusi hemen dau bideo. Adugu sartu. Bai, sortu dugu. Bai. Eta hori da, valorazio positibo orduan Budapestekoa, ez? Super lidela, Bai. super ona. Ah, lidela, gomendio. Lider. Hor lidela. Bai, joan liderera. Poltsa polita daude. Nere gustatu zitzaiten asko. Handiak, telaskoak, olango en plan. Kapazto onak. batzuk. Bai. Ba, superrondo. Gustatu zitzaiten asko. Pizza hori nola eztan. Ah, bai. Langoz. Langosa. Bai. Langoza, oso goxoa ez dagoena. Bai, Bai. Ez dakit. txurro bezala baino pizzan. Bai, Bai, izan txurro, masa, eta gero ganetik pizza. Hoi da. bai. Ingredienteak. total. Bueno, ja pixkat izten juteko, lehen laburreta argi esan, itzuliko zineten? Zuen helmugara. Osea, ez lemizi, ingo zenukete Erasmusa hor berriro? Karo, baina jakinde zer pasauko dan, edo Osea, joan barriro Vale, hiri erreso. bardinera, eta barriro pisukide barriek, inbezu zela lagun Eta barriek. errexo, gomendatu duzu destino bezala. Bai, hori bai, Eta 100%. itzuliko zinatekete, Bizitan bai, bizitzen bai. bai. Ni bizitzen ez. Ni bizitzera ere ez, baina Nei igual bai. esperientzia Erasmus berriz bai. Bai. Erasmusa bezala bai, Beste leku batera, bai, 100%. jungo naiz mila aldiz, osea, Bai. oportan bai, Bai. baina bizitzeko ez, pues, hainbeste, etzetera Bai. gustuz ez dara bizitzeko. Iruditzen zait, markatu egola, pixka bukatzeko, onena dala ere, beste herrialdeetako jendea ezagutza. Hori Ze asko asko ireketzen dizu. Bai. Bai, gauza bat. Bueno, hori Eta- zuk gehiago, no? Hauki oso zela Erasmus gu, nahiko nazional jentea. Es que nik gauzat nahi, lehen no paso intzatzen jatea, baina Budapesten
espainolez betia dago. Bai, Ni betia. Ta orduan, beti Espainola en plan andalusek, no? Ez. Danetarik? Estatu- Bai, denak. Bai, ez. Eta Amsterdam ere. orduan, bai, eske azkenean inglesez bizitaiten nahi zaila egin zait. Ja. Ja. Uste duna, bai, nahi zaila. Osa, zuzelan. Oso ondo, ni super gustora. Hasieran ibiltzen nintzen espainol batzukin, baina bueno. Egida! Hola, long story short. Sin más, niri kontaktatu ziten nire resiko neska batek, M.ok, eta pentsatu zuen neska bat nintzala, ze WhatsAppetek are gehiago hitz egiten, agertu nintzenean pertsonan iztutu egin. Eta ordu, sin Buah, más, qué gero fuerte. konturatu zen espainol talde bat, zijoala larun batean edo igandean Rotterdamera, eta ezagutu genituen espainola, gero konturatu nintzen itziala nire Estilokoak. estilokoak, eta orduan hasi nintzen klasekokin ibiltzen, da, bueno, estatu batutako bat, Holandako beste bat, Ondo, frantsesa, qué Dinamarca, guai. y todo. Hori dago esan da. Bai, oso guai. Azkenan galdu zinun totalmente kontaktoa alde esan izena, Marta, esan. Bai, Marta. Hala, venga, ya está. Bueno. Uste usu Martak ikusiko Zein dauela. daki? Bueno, Martak... Bale, bale, asarratu Ez, zan. ez. edo, Baina hauek ezakite? ez da, Ja, baina dinot. Bueno, gauza egin zan... Marta ez dela oso pick-me, esango dugu, eta klaro, pues nik Erasmusen mundu guztiarekin ibiliko naiz. Bai. Eta orduan, gauetik goiztera asiztan pixkat isolatzen, bere burua gauzakola izan zian, Pues pixkat gaizkizagolako, osea, zitulako hiru mutil, eta ez egiten beraien artean mutilek. Bikote. Bikoteak. Bai. Eta orduan, klaro, pues hasi nintzen jende berriakin ibiltzen, eta ikusten zuen, pues, egiten niola kaso, baina berak niri como que no me dabaz, etxean egoten zan. Bai. Eta orduan, pues, ni beste gauza batzukin egon nintzen, eta gauetik goiztera hasi zitzaiten ignoratzen, eta ekaineko ezakitzagunetan ziran bere urteak, ja ez ginen hitz egiten nor, eta nik ikusi nuen resiko patioan, urrutira egin genuen kontakto bisual, eta bere urteak ziren. Eta orduan, nik umar nintzen zoriontzera, eta Marta hasi zan korrika, resitik, bere etxeraino, niri saludatzeko. Que fuerte. Eta aurrekoan agertu zitzaiten TikTok bat, indirektak botatzen. Ez dut zehaztuko. Bueno, Que fuerte, gero erakutsi. Bai, Orako bitxikeria Qué gehiena fuerte. bitu ze bizi, segi Erasmusen. hori da. Alba, Disfrutatu osea, beti ere disfruta. alba ez utaula. Hori da. Ordaindu Eta- transporte publikoa. Hori transporte publiko, ordaindu mesez Ez lidereko dugu konprak. gure Konprak, multak. mesedez, Konprak ordaindu. Eta nik uste honekin ja bukatu dugula ideia bat india entzuleak. Bai. Bai. Eta pasatzen gara azkeneko sekziora. Ordu, orain pentsatu dugu itea, TikToken eta YouTubeen jendeak egiten du favoritos del mes. Aha. Ba, guerez gea gutxi izango, eta orduan ekarriko ditugu, komendatuko ditugun bi gauza, o gure bi gauza gustukoen momentu hontan. Oso Ordu ondo. mesez, Julene, hasi. Vale. Vale. Lehen da bizi... Osan da? Joana sartzen Spotify. Esto es tipo temporea. Vale. Vale. Esango nuke Rosalian diskoa, en plan mundu guztiak entzu barko zauela. Bai. Joana zipinten, en plan, ze kanta... Zein da zure favorita? Karo hori Joana izaten. Deko tipinite relikia, Aha. edo Bai. relikias. Oso Ez egitan polita. ezegasi deso barik. Relikia. Relikia, Bai. asekaz. Eta gero, beste bat, dauela oso guapo, Mango izugu denbora. Mundo, no sé qué mundo. Mundo nuevo. Mundo nuevo. Oso polita. Hori bai, muy Oso angelical, tal, no sé qué. Gero, besteak be bai, dauz polito, en plan, bea, bueno, dire italieras, alemanieras, Bai, nik tal, en hizkuntza plan, ez ja... Kortando. Zein da zure favorito? Gustatzen zait asko La rumba del perdón. Bai, sin más. Ontxe bertan ez dakiz zein dan, baina bai. Estrella morentena. Estrella Morente, Cállate. española por excelencia, torera. Eta Silvia Pérez Cruz, no? Silvia Pérez Cruz. Nahi gusten zait, memoria. Fado bat, nola da, fado bat? Bai, portugues eso. Ah, bai. Ba, hori. La perla, zera Ah. ez? Mesedez, atzon egon gauean, eta de repente etortzen zait burura. Enegon kaskokin nada, eta etorri zitzaidan, tani, hau da, el poder. Bai. Buah. Bueno. Eta, hauxe. eta jazta, eta gero seriak. Bai, A ber. esan. Bat, Mariliendre, Ikusi Ah, duzu? itatiko Bai. zi. Eta? oso ona, Polita. Los Javisena, banandu Bueno. direla. Exclusiva. Inciso, orduen Paquitas a las not found. Ah, hori fuerte, Ya está, Bai. ez da pasauko, pa los fans, una Bastante. mierda. Barkatu, Polita dago, esaten tio. dute, irakurri ez dute, Ambrosia gola con un técnico de sonido, eta kalbo dagola la bola negrako repartoko norbaitekin. Nere apostua da, Genesi.
Ez eta hartzen Ke? apostu hori. Ez eta Hori hartzen esaten apostu hori. dute. Zero. Bea ja, osea, egon dire banan dute, no? Ba, Hori zen aspalditik. zurrumurru bat Bai, ja, zeuna. udan ja. Bai. Barkatu eta Entzuna, bueno. gero ere galdetu diote hau Aida Domeneki dulzeidari, eta berak esan du que el amor entre los Javis egintzan bere etxean. Ez que Dulceida beti izan da Bai, todo barre pa casa. Bai, Osea, 100%. ya está. en la Dulce Barkatu, escuela. Ya está, bera da lehenengoa, bera da la única lesbiana, eta, bueno, Bai, pasamos del tema. Total. Eta gero beste bat, animales. Animal, Ai, parkatu, nahi animal, ikusi, animal. en Netflixen, Zein da? Bai. berria espainola. Luis Taerana, Ez dakit. eta Komediazkoa. neskatzie, bai. Aha. Polita. Buah, oso ona. Oso ona. Oso polide, oso ona. Ja. Oso ona. Oso ondo. Bale, ya está, hori zinen dira. Zuk, Aurrekoan aterazun alai ezagutzen dezute. bai. Orioko abeslari batek, Krisalida ditzen den albuma, oso polita. Osea, abeslari o DJ? Biak, Ah. bai, eta Zer? dauka Alaia? alai, bai, maiuskulaz. Eta nire eztea favoritoa da Sara Zazaiaken atea duna, loturak, uste. Bai. Eta azkenengoa dala insiliko, gomendio ez dela. Eta nator gomendatzera betiko programa bat, ez duela inoiz faiatzen, dela Pesadilla la Cocina, eta engantzatu naiz pilo bat. Odio. Eta- Engantxatu Odio. zehazki esango dugu klasian azkeneko filan. Bueno, Klasianik, bai. Klasean Gomendat- ikustu zu pesa la cocina? Bueno. Ez Bueno. ez Nos. ikusten deskojonatzen? Ez? Gauza bat, oso Gaur? zuek, zer zaudete, denbora guztian lanean. Ai! Puta. Barkatu. Inciso mata da kamarea. Bueno, YouTube naiz bazate ikusten Spotifyen ikusiko zeu kamera aldaketat egon da. Simplemente arazo teknikoak baina hemen gaude. Barkatu. Aizinen esaten Pesadilla la Cocina, gusten zaizula. Bai, asko. Iruditzen zain mundu guztiak ikusi beharko lukeela, dela kultura audiovisuala handia. Eta bereziki Netflixen daude 8 eta 9 temporadak. Eta gomendatzen dizuet, ez dakidan ustez 9. El Italiano restaurantekoa. Ze da, pizzeri bat, ez duela ematen pizzeria, dala un bar de paso. Eta sin más, egiten dute como show travesti bat pitzen artean. Ai, ama. Eta da, zerbait, surrealista. Ta zuia zinen Buah, barruan. dakizuen horra gertu zen en Pesadilla la cocina? Zein? Zein? Madre de 3. Zein? Bakizuen hor dan TikTokekoa. Bai, uste baietz. Bueno, ba hori simaz, vale. Jesus. Dakite mazin. Eta hori zu goiatz? Nik ikartzi dut bi gomendio, ja bukatzeko, lehenengoa da irakurri liburu bat, eta da No todo el mundo, dela Marta Jiménez Serranona. Fina da, eta gustu zait, porque diate como historio txikiak maitasunana, osea, plan, bikote bat uzten dula, bikote bat uztear daula, bikote bat azten dela amona batekin eta familia eta hola. Iruditu superameno, neska horrek idazten du, increíblemente, aurdun, hoi nire gomendioa irakurri. Eta gero bigarrena da, ikasete egiten rezeta bat dela makarroiak kalabazarekin. Ah, Zegoixua korroboro, makarroiak? Makarroiak kalabaza saltxakin, behin dingo izut. Da, en plan increíble. mac and cheese. Edo Bueno. ez? Deluxe. Txiz badaka, bai. Baina increíble. Ola pixkat tomatekin, tipulakin, eta kalabazakin tituratzezu, ingatzen da increíble, behin dingo izut. Eta orduan gomendatzen dut hori. Eta honeaino, Super. Hori da. O bai? ongetorri berri ere kontexuren 3. denboran Bai. dira. Eta beste batean egongo gea. Bai, emo like. Aio. Jode, txori bat. Oigan, estiloa, neska. Contagion.